Hark ere ez duela kulparik, istripua izan da, ez duela pentsatu behar, ez da gertatutakoa zigorra denik ere, porque tú eres capaz de pensar algo así, larritasuna adierazten duen begirataz orain, hain lehorrak ikusten dizkio Espainiak, bera sentitu da egarri. Ur pizka bat nahi duen galdetu dio zerbait esanik arinduta, eta hark ezetz buruaz. Ilunpean daude ia, tren baten zarata, merkantzia, trena ziur asko, edo zelan ere ez da apeaderoan gelditu. Badakizu, ahotsak animatua dirudi ostera. She's beautiful, uste sendoz, oso da ederra. Atea zaintzeko, keinu erdi komikoa errepikatu ondoren hurbilatzeko, eskatu dio hatz harina kako eginda buituz. Ya sé por qué te gusta, susurlatu dio. ¿Por qué te gusta, verdad? Eta erantzunik itxaron gabe, badakiela zergatik errepikatu du. Abaituari gogaikarria egiten zaio bilarrez hitz egiten entzutea, eta sofan uruntzeko keinua egin du, baina eskua hartu dio, irribarrea erantzunaren zain begitara zo. Baietz, arestian, autoan, Pilarrek emakume miragarria dela esan duenean, erantzutekotan egon da, emakume miragarria, gure artean egokitzeko zoritxarra izan duena. Tell me, ez dago ziur Pilarrek emakume miragarria, ala neska miragarria esan ote duen. Di, ¿a que tengo razón?